Espainiako gobernuak ego euskal herrian dituen ordezkariek geure izkuntza dela eta egindako erasoen aurrean euskal herria bilduko algateok hausia derasi nahi dugu. Antolamendu juridikoak euskara eta gaztelenia jotzen ditu ofizialtzat <coughs> erkidago autonomoko elkartean eta zein nafarroako zati handi batean. Euskara saritzea ez da autazkoa herri administrazioaren zat. Aitzitik, legezko eskakizuna da eta administrazioaren jarduera bat ere ez dago salboetxita, ez da kontratazioa ere. Beraz, indarrean dagoen antolamendu juridikoari atxikitzeko eta gizartearen zein administrazioaren errealitatearekin koherente izateko, nahitazkoa da ondasunak eta zerbitzuak eman eta hartzeko burutzen diren administrazioa jardueretan euskaraz normaltasunez aritzea, baita administrazioaren kontratazio publikoaren alorrean ere, ala kontratazioaren helburu diren prestazioen hartzailea administrazioa denean, nola administrazioak enpresa pribatu baten esku jartzen duenean berrez eta zerbitzuak emateko eta kudeatzeko ardura. Udal administrazioek, ez dute oraindik euskara normaltasunez lan egiten eta administrazio kontratuetan hizkuntza baldintzak zehaztu eta esarri dituzte hainbat udalek bere garaian 2009ko urtarrilaren 27an Gipuzkoako Foraldundiak egin zuen bezala. Espainiako estatuak baina Bortizki erantzun du Euskadiko autonomi erkidegoan zein Nafarroan dituen ordezkarien errekirimendu eta elegiteen bitartez. 2008an, amaika udal salatu zituen epaitiketan eta aurten dozenaka udalera bidali izan ditu erreke Lehenengoetako bi udal epaitiketan ere salatu ditu, tolosa eta beizama. Eta Gipuzkoako foro aldundiari kontratuetako izkuntza irizpideak 2008ko diputatuen kontseiluan honetxitakoak atzera botatzea. Euskal instituzioen ekimen zilegien aurka egindu Estatu Espainiarrak, Gazteizko Legebiltzarrak 2008ko abenduaren emeretzian honetxi zuen 2008ko legez besteko proposamena, Espainiako gobernuaren ordezkariaren jarduna arboiatuz eta figura bera zein berezkuduntzak eskuduntzak desagertze eskatuz gutxietziz. Euskararen ofizialtasuna, praktikan jartzea oztopatu nahi du, normaltasunez aritzea zaildu eta eraso horrek Euskaraz jarduteko autua eginduten instituzio guztiei esezik, Euskaldun guztioi ere eragitzen digu. Gure eskubideen kontratu imposizio onartezina. da. Espainiako estatuak betikoa du Espainiera imposatzeko eta Euskara debekatzeko politika. Izkuntza politika asimilatzailea ezartzen digu eta Espainieraz bizitzera behartzen gaitu Euskaldunok. Euskara galtzea du azken helburua. Espainiera beti eta edon erabil daitekeen bitartean euskaraz lurralde, toki, eremu eta ginkizu mugatuetan besterik ezin erabil daiteke ustezko legezkotasunez. Baina euskaraz bizitzen zaiatzen garenean bere morroiak bidatzen ditu Espainiak gebre hizkuntza albo batera ustea ezigituz eta horretarako mehatxatuz Espainiako estatuak aparatu politiko, juridiko eta errepresibo oso bat du bere hizkuntza politika esartzeko eta inposizioa legitimitatzeko. Euskaldunok behar duguna Europako estatu hizkuntzek elkarri aitortzen dizkieten berdintasuna simetria eta tratu ekitatea da. Ezigitzen diogu Espainiako estatuari Euskararen garapenaren aurkako erra eta tema amaitzea eta euskal herritarrak zein geure erakundeak eta beraien erabakiak errespetatzea. Esko jarraritze, eusko eskatzen zaio ere, egungoa baino zehatzagoa izango den marko legal egoki bat osatzea, gizartea eta erakundeak berre, berre euskalduntzea duena. Dozenak audalek, mankomunitate batzuek eta gipuzkoako foroldundiak aldundiak berak pairatzen duten egoerari irtenbidea emango diona. Euskaldunok, elkarrekin egin behar dugu Euskara berreskuratzeko bidea eta horretarako Euskal herritarrei deia luzatzen diegu denok batera aritu gaitezan Euskara berreskuratzeko langintzan. Euskararen garapenaren aldeko benetako adostasun politikoa eta soziala behar dugu. Euskararen garapen osoa albideratuko diguna. Horretarako, lehen aukera, urbilena, Etxe bertan izango dugu erasotuak izan diren herrietako udaletxeen aurrean, arratsaldeko zazpiretan eta kontseiluak deituta. Geure burua gobernatzeko ahalmena aldarrikatzen dugu eta ez dugu inolako kanpo esku sartzerik onartzen. Hasitako bidea jarraituko dugu, Euskaraz bizitzeko behar ditugu neurriak adostu, erabaki eta ezarriko ditugu aurrenantzean ere. Babesa eta elkartasuna adierazi nahi diegu eraso bidegabe hori jasan duten herriei, erakundei eta euskaldunei oro har. Etzi gure udaletxeetan eta aurrerantzean behar den tokietan elkarrekin izango garelakoan.